2023an feministak izan gara. Jasangarritasunaren alde egin dugu. Euskara sustatzea izan dugu ardatz. Gizartearekin batera evoluzionatu gara. Egia izan da gure oinarri. Adin, sexu, pentsaera eta gaitasun anitzak errespetatu ditugu. Eta entzuteko gertu egon gara. 2024an zehar balio guztiak mantenduko ditugu, ekoitziko ditugun albiste, pieza, jarraipen eta saio guztietan. Eta bidai hau zurekin egin nahi dugu. Hamaika, zure telebista.